Bueno, kaizu sorkunde eta izaskun, izaskun eta sorkunde, eta lehenengo eta behin, zuek biak ze motatako lanak egiten dituzue klasean, zelan hartzen duzue zuen papera? Esan genezaken izaskun dala arloko arduraduna. Bai, bai, bai. Zu zarela nolabait sartzen zarenean laguntza ematen diozuna, baina gelan biak ikusita, bai, ez. Inork ez luke jakingo nor den arduraduna eta nor den behin bakarrik sartzen zarela. Sorkundek eta biok ba, sarritan izaten dugu, bueno, sorkunde ez da nire arlokoa. Osa, ez da historiakoa edo geografiakoa. Ni matematikakoa, no? Matematikakoa da. Eta bera egoten da sarritan kezkatuta, ba, hori badala, ba, igual, ba, muga bat. Eta nik uste dut ez, oza, nik uste dut bere rola eta nirea izan behar dela, oza, ikaslei lagundu, ba, lanean. Tresna batzuk eman, teknika batzuk hori, eurak euren artean zelan moldatzen diren, ia denak parte hartzen duten, oza, beste estrategia batzuk, oza, eta horretan niretzat ez dauka ardurarik igual. Ematen du batzutan, bigarren irakaslea gelan sartzen denean derrigorrez mintegi berekoa izan behar dela nolabait arloak eskatzen dituen minimo horiek menperatzeko eta horrek ziurtasuna ematen dio irakasleari. Baina gaur ikusitakoaren araberan ez da zergaitik izan behar, zuek ez arete departamentu berekoak. Ez, baina, bueno, gaur pixkatxo bat ikasita bai egon gara eta lan duta, ez da, bai. Bestelan, nik, ba, ziurrago sentitzen naiz noski, ba, matematikan laguntzen sartzen naizenean, ez da, baina, bueno, lehen esan duguna, bion koordinazioarekin eta ja denpora dara mogu eta zerbait ez badakit ez dut espado menperatzen momentuan, izaskuneri galdetu edo ikaslei esan, bueno, ba, itxaron pixkatxo bat ontsi argituko dugu, eta hori, bai, morduan, bueno, bai. Momentu batean gaur biak elkartu zaret, bai, bai. Komentatzeko egon bai. Zarete 30 segundu bai. Eta bere ala banandu zaret bai. Naturaltasun osoz eta suposatzen dut zerbait ez dakigu, zerbait ez badakigu esaten dugu ikasleek nahi dutena da osa, laguntza jasotzea eta nik uste dut hor ba, igual eduki kopurua, eduki maila edo ba, igual ez dela oso garrantzitsua, bai, garrantzitsua da, baina igual ez oso, ez? Gehiago da, oza, nik uste dut, euren gandik gauzak ataratzea. Oza, eta... Esan genezaken, zuen helburu badala, eurek egin dezaketena, zuek ez egin. Hori, bai, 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 zuk lehen komentatu duzu moduan, laguntzailea, bai. Dinamizatzailea, bai. Bideratzailea. Hori, eske ni nahi dut adibidez, osea, ariketa bat egin baino lehenago, ba, informazioa irakurtzea. Vale, baina eske eta hori dinamizatzeko eta a ber, zuk zer jarri duzu hor eta zuk zer eta zuk zer eta zuzendu duzu eta ez dakiz zer. Hori egiteko igual ez da hain garrantzitsua bera historia menperatzea. Eskean dago, ordua momentu baten, ba, beraiekin batera irakurri daiteke, osea, eurak igual, eske hau ez dut ulertu, zelan da, eta orduan, ba, zuk, ni bez naiz gogoratzen han ipintzen dauen guztiarekin, orduan, ba, noia irakurtze, ah, baitu, hau da, ez dakiz erbakena. Gero zuk egin batu duzu lehen, karri zailtasunak dituzten ikasleen gana, baizik eta alegatzen zaretela ikasle guztien gana. Momentu horietan, hau da, taldera hurbiltzen zaretenean. Bai, igual ez daukagu ikasle guztiak banan-banan kontrolauta, baina ikasle gehienak, oza, eurak euren artean dauz kontrolauta, esan nahi dut, bale. Nik guk markatzen badugu, oza, on arte egin behar da, ariketa hau, eta hau, oza, eurak euren artean laguntzen dira, lehen nahi patu duguna, ez? Eurak euren artean laguntzen dira. Bai. Eta, ba, batzuk argi daukate, igual guri deitu baino lehenago, ba, eurak euren artean hitz egite dutela, topatzen dutela. Hombre, ba, dauz igual beste batzu, despistauta dauzenak, eta, baina, bueno, baina... Gero, baina, ba, talden antolatze horretan beba, ez da taldeak uk antolatzen ditugu, eta hor, ba, heterogenotasun horretan, ba, daude ikasle batzuk estrategikoki jarrita, eta horiek izaten dira, venga, zu, fulano,
Bai. Ze bestela etxerako dauka. Hori da. Bai, gaur deitu dio bai. Atentzio bat beste. Venga, tonto gutxiago san eta idatzi. Bai, hori da. Gitarra eta Oan zer egiten dugun, ba, gela barruan saiatzen gara igual, ba, eurari bastakit, laguntzen, zalantzak argitzen, gaian aurrera egiten. Bai, taldea pixkatxua dinamizatzen. Dinamizatzen, hori da. Bai, ze, izaskunek, aurreko saioetan bera egoten da saio guztietan, eta ni sartzen naiz, astean behin bakarrik. Orduan, berapen niri kokatzen laguntzeko, lehenengo egiten du pixkatxo bat aurreko egunetan edo egunean zer egin duen laburpena, pero teknologi berriei esker horre pizarran arbeltaktilean jartzen dugu egin beharrekoa, eta bueno, ja taldetan, taldea finkoa dira ebaluazioka, eta taldetan banatuta gero, taldez talde aritzen gara. Koordinatzen gara, bai? Saiatzen gara astean behin ez bada, amabostero behin, da gero elkarren onduan gaude hemen, eta orduan sarritan komentatzen dugu gelan zer, eta olako gauzak askotan hitz egiten dugu. Eta batez ere, jarraipena, zailtasun gehien dituzten ikasleen jarraipena egiteko, eta ze lan mota eurakin, da horren inguruan gehien bat. Baina baita be, ez dakit, klasekoa eta holan, eske urte nahiko txurte dara magoia, eta igual hori gutxiago komentatzen dugu, baina jarraipena eta hori. Nik ikusten dut, nire ardura nagusia izaten da talde guztiak lanean egotea. Eta taldeko partaide guztiak lan egitea. Hori izaten da nire ardurarik nagusiena. Orduan, pizka bat bion lana da hori ze, pizka bat taldei tiratzea. Zer egin duzue, nundi zoiaze, zer, orain autokatze zaizue, pizka bat talde horretan. Eta gero mogitzen gara indistintamente, hau doia, berak nahi dagoen taldera, sarritan eura deitzen digut eta hau zer, gero igual ni pasatzeko, ni naizen arloko irakasle arduraduna, ni pizka bat nahi izaten dut kontrolatu talde guztiak bebai, behin gutxienez pizka bat kontrolatu ia zelan dabizen talde guztiak eta bueno. Baina lasaiago nago berat danetatik pasatzen bada ziurtatu benetan bere arloan nahi duena handagoela idatzita edo landu dutela hori egitearekin. Bai, dana denetarik, ez da? Bai, pizka bat hori. Baina bai, lehenengo eta bigarren DBH-en egiten dugun jarduna edo ekintza da, eta hor sortea dugu, horrein arte azken urteetan preko irakasle bat esleitu duzko Eusko Jaurlaritzatik, eta hori argi eduki dugu, eta ikastetxeak berak baita, bai, hori dela gela barruan sartu beharreko baliabide bat. Bai, urtero egiten dugu guk irakasleok baita balorazioa, eta urtero berrezaten da irakasle horrek gela barrurako, eta hor momentuz zorionez ez da aldaketarik egon edo bai, horrek eskatzen du esfortzu. Bai, ikastetxearen planteamendua da bera programa ona dala, ikusten dalako gure ebaluaketa saioetan ikusten da aurrerakuntza bat, eta hori nahi dugu. Nik nire helburua zein da, meizu moduan, nire gazteak ikastea, ez da, gazte guztiak ikastea. Hori helburua bada, ipiniko doaz, nirekoa zen arma guztiak edo gauza guztiak hori aurrera eramateko. Nire ustez, irakasle biokitxia da amets bat, irakasle moduan, gauza konduitzen badozu, nik ez dinot
primera nitzen dugu zela. Alegindu bai. Gero, alegintzen garenean, ba, igual bazte batzuk aldatu den behar dira. Baina, pozik zauzenean, erakutzen gure dutzezu mundurik endosun zen gauzak, ez da, ez gutu, nik ez dekote zer gordetzeko. Orduan, nire gure gazteak, ondo badoaz klasean, notak gero eta aputxet hobeagoa badira. Horrek minimoak, minimoak ondo dauz egitea. Jo, baina aputxet gorautxua hau emoten badotzu minimoari, bazko zobeto. Orduan, guk, antolakuntza uste dut ona egin dugula, alegin dugara, gero, geure borondatez ematen duguz ordu batzuk, bai zuzendaritzakoak eta bai mintegika, ba hori aurrera emateko. Kentzen dozkula hori horrek orduak, nik ez dut esango ez dugula egingo, ze sinestuen dugulez ondo duala, hombre, ba, gu, meizu batentzat gauza ondo badoa, ba egingo dut ala edo ola. Baina, klar, laguntza purbetetxue, ba putxuet, positxo egongo gara. Ikastea da helburua. A ber, nik gure dote metik urteteko urteten diren umeak nire banga embajadoreak izango dire. Ta doazenean unibertsitatera edo nok izenda zure ze non ikasi duzu bai ingles. Joie, ba zelako ingleseko nivela edo zelako mate edo ze ondo edo zenbat da proba dabe selektibitatea, ba uneko ehun edo zenbait joan dira proba dabe laugarren DBH badanak eta danak ez gara bardinek. Eta ez gara zi leku bardinean, baina bueno, danok ikasi behar dugu, nire helburua da danok ikastea, dar informazioa jakitea nora erabili. Ze gauza batzuk, memoriz, ikasten badire, ez dekin, zautzetarako izango dire honak. Baina ni badaukat informazio bat eta nola erabili, emetik mundu osora jongo naz, eta erabiliko dut. Eta saldu egin behar da produktua. Eta pertsona kompetenteak. Super kompetente, kon poco, mucho. Nire ustez, hori idea daukat, ez kemen, idea txipa bere aldatu inberda. Buskariak izango bagina zer egingo denuke. Aprobau.